eta hemen beti brankaz jotzen du lehenengo luzea eta hirugarrenetan brankaz jotzen du aizea, ez? Hasi da lehendago biziko txanda, aurretik 5.500 eta 556 metro dituzte. Eta aurten badira aldaketatxoren batzuk, izate baterako. Lehen biziko 20 segundutan arazoren bat baldin badu ontziren batek edo ontzikoren batek aurreko urteetan bezala berriro ekin beharko diote lanari, baina kasu honetan 3 segundure taldea duzue, Iñaki Goikoetxea patroi dela Lekeitiarra eta izuntzakoa, esan daiteke klasiko bat dela, baina ez bakarrik bigarren maila honetan, maila nagusian ere, hau da San Miguel Ligan, orain San Miguel Liga izena duen honetan ere klasiko bat da Lekeitioko taldea. Bigarren kaletik ari den Getxok barruan direnak ikusiko dituzue horko irudi horietan. Lehen txanda honetan ari diren lau taldeen artean nolabait favoritoren bat jartzekotan eta beti kontutan harturik azera-azeran gaudela santurtziarrak. Hauek taldea osatu dute aurten punta-puntan, primeran ibiltzeko. Nik uste dute Ibon Gaztañazpin asmo hori zela, ez? Iazko urtean ere aukerak edo taldean eko nazeukan, baino beraiek hori aipatu zuten, ez? Nahi zutela joan den urte hori pixka bat jendea osatu eta taldea bat egitea, korrika eta presaka goruntz begira hasi gabe, ez? Eta nik uste dute aurten aukera hobe hauak ere izan daitezkela iazko urtean astillero hortzegoen eta Pasai Donibane San Juan ere, eta gehosti horren ondoren igo indi Bileg Ligara, eta nik uste dute liga hauain parekotasun handiagoakin geratu dela, berdintasun handiagoakin, baina aukerak ere hor daude, ez? Txanda honetan dauden izuntza eta santurtze ere goguan eukitzeko dira, eta gero aurreko txandetan ikusiko dugu, eta hor dago ere, Zierban eta Kamargore orain arteko estropadak oso onak egiten nahi direta. Garbi dago azera honetan batzuen eta besteen helburuak ezberdinak direla. Bakoitzak daki ze mutil kuadrilla duen, mutilen kasuan, eta bakoitzak daki noraino hel daitekeen. Gero ez usteko handiak izaten dira, eta batzuk badira ustez gehiago eman beharko luketenak eta ematen ez dutenak, eta alderantziz. Baina nik uste kae lehen biziko multzo honetan ere berez alde desentea daudela batzuek eta besteen arte. Nik uste dute pixka bat hori goruntz begira dauden talde horietan, batetik asmoak, dudarik gabe asmoak, aleginak gehiago inazteko asmoak goroxiago jartzen die, baina nik uste dute aipatu ikugun 3-4 talde hauek daudela direla aukera gehien daudenak. Ez hemen egongo dira gozein bat edo, ez egia zelkapenan erdiak bezala goruntz joteko aukera horrekin, eta besteak nik uste dute maila hor kroska pixka bat dagoela beragoko kroska, ez bestean gandik. Ari dira hurbiltzen lehen biziko Ziabogara, eta beti bezala hor izango dugu erreferentzia, bakoitzan non dagoen jakiteko modua hor izango dugu. Hau ere, 1000 aldiz entrenatzen den arren, inoiz ziur jakiten ez dena, eta hori gaur baldintza oso egokiak daudela Ziabogatan eta utxik ez egiteko. Eta estropada lau luzeta denez, batetik Kontxako estropada horretatik baino Uarte aldeo da atera, eta Ziabogare hori lau luz egin behar denez motxagoa da, hortaz itsasoa ez dira asko ateratzen, eta gaurko baldintzakin
egoera oso honean dago itsasoa, haize pixka bat dago, baino eguraldi jatorra eta sano hietakoa arraun egiteko eta begire egoteko pentsa, ez? Lau luze eta ilusio boga edo setiembreko klasikoa. Zer da egokiagoa? Arraunean dotore. Elkar ondo hartuta, luze arraunean, eta ea ikusterik badugun ze erreferentzia duten. Gainontzeko ontziekin ematen du alde haundixamarrarekin aurretik direla, baina badakizu hemen begi biztaz hartutako erreferentziak beti zalantzan mantentzekoak izango direla, eta emango dizkizu egu denborak, eta gurekin dugu gaur Xabier Andueza lankidea ere dagoeneko badu, bere ondoan protagonistaren bat. Bai, alaxe da, Arratsaldeon Koldo, Arratsaldeon Baserri eta Euskal Telebistako ikusentzule guzti hementxe da gurekin Soterako Santurtziko delegatua, Txema Bizkaino, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Y bueno, parece que éxito más con el fichaje de Ibon Gaztañazpi y lo estáis haciendo con vistas al futuro. Sí, no, evidentemente, pero aparte de los fichajes, el año pasado ya fue un impasse en el club, pero es que este año la verdad es que se ha entrenado muy duro para conseguir las metas que nos hemos propuesto, pero te repito, despacio, que todo el mundo rema, todo el mundo se refuerza y bueno, vamos a ir día a día, regata a regata, pero vamos, estamos muy ilusionados y creemos que podemos dar el paso. Sí. Te hemos visto ahí con todos los demás delegados, ya empiezan los momentos estos de tensión y nervios, ¿eh? Sí, está claro, sí. Ahora además no funciona el GPS, no sabemos, creemos que venimos primeros, pero no lo sé ahora. Lo veremos en esta segunda ciaboga. Eskerrik asko, suerte. Vale, egur. Badirudi Santurtziarrak direla bai, aurretik, dena den, hor arazo haundixamarra izan da, ziabogak hartzerakoan, eta epaileek ere ezin izan dituzte. Denborak hartu, beraz, ea, bigarren ziaboga lan erdiak egiten dituztenean, datu hori ematerik badugun. Dena den, hemen borroka gogorra dago. Bai, borroka gogorra dago, eta ikusten da horret, hirugarren kale horretatik Santurtzi oso poliki dagoela, eta 35-36 paladan datorrez, pixka bat haitzeak eta laguntza pixka badugu, eta badute, eta ikusten da oso eroso, oso gustoa datuztela arraunean. Bai, eta Santurtziarrak izuntzakoak parean dituzte, bukatzeko erreferentzia eskaini dizuegu, eta garbi dagoena da lehen da biziko txanda hau bi multzotan banatuta dagoela oso nabarmena. Ea, bigarren ziaboga honetan zein den aurretik, nahiko parean dira, baina segundu eta erdi eskasen aldea lortu du Santurtzik, izuntzaren aurretik, eta desenteko aldea, alde nabarmena aterako diete, Busturi aldeari, eta Getxori. 21 segundu bai. Getxokoei, eta niri, Luis, iruditzen zait, alde hauek nabarmenegiak direla, haundiegiak direla, naiz eta beti kontutan hartu behar dugun, lehen da biziko jardunaldian gaudela Busturi aldeari, 40 segundutik gora. Bai, eta ikusi dugu bigarren ziabogonetan arazoak bai hor laugarren kaletik Busturi aldea, aurrekoak arrauna sartu du, eta ies egin dio, eta hori gertatzen da, batetik atzeneko zatoz, morala pixka bat ez galduta, baino pixka bat bera jetxita, eta horrelakoak gainetik gertatu egiten dira, alderantziz ikusten da hor lehenengo kaletik Izurtza eta hirugarrenetik Santurtzik hor daukatela beren arteko lehia, nik uste ligari
begira eta txanda honeri begira, ez bigarren, hirugarren kaletik Santurtzik ziabo gau hobeto eixu eman du, izuntza zabaldu eginda pixka bat, eta ni uzut horre segundo bat hobeago egin du da. Eta hementxe dut izuntzako